Joan den urtean, Zubieta eta Usurbilgo herritar batzuk erraustegia erabakia plataforma aurkeztu genuen jendaurrean. Erraustegia erabakia lelopean bitu ginen, eta gure eskaera zuzen eta garbi azaldu genuen. Erraustegia egingo den ala ez, herriak erabaki dezala. Horixe zen gure eskaera. Gizartean, kezka eta eztabaida sortu duen gaia izan da. Herriari hitza eman behar zitzaiola esan genuen orduan. Eta gauza bera berresten dugu gaurkoan ere. Proiektatuta dagoen erraustegia, herritarron diruarekin eta osasunarekin ordaindu behar bada, herritarroi galdetu behar zaigu ea nahi dugun ala ez. Era honetara, Usurbilen bertan galdeketa egitea proposatu genuen. Udalak antolatutakoa eta berme guztiak izango zituen galdeketa hain zuzen. Eskaera hori egiteko sinadura bilketa abiatu genuen, eta urtarrilaren 20an, 1185 sinadura aurkeztu genizkion Usurbilgo udalari. 1185 sinadura, 1185 arrazoi sendo, gure etorkizuna bozkatua izan dadila eskatuz. Usurbilgo udalak eskaera hori jaso, eta otsailaren 23ko osoko bilkuran gehiengo osoz, udalak kontsultarekin aurrera egiteko erabakia hartu zuen. Usurbilgo hondakinak tratatzeko erraustea egokia iruditzen altzaizu, hori zen galdera, eta legeak dioenari jarraituz, erreferenduma antolatzeko eskaera egin zion Espainiako gobernuari. Erabakia, maiatzaren 13ko ministroen kontseiluak hartu zuen, galdeketa debekatu egin zuen. Erraustegia proiektatu duten erakunde publikoek ez dute jakin nahi izan zein izan den herri honen iritzia erraustegiaren inguruan. Are gehiago, herritarren hitza plazaratzeko urratsak egin nahi izan ditugunean, legezko galdeketa eskatuz, ukartu egin zaigu aukera hori. Herritarroi zortze egun kontsulta hori debekatzerakoan gainera, azpimarratu nahi dugu hutsala ez den elementu bat. Espainiako gobernua, erabakia hartu aurretik, txosten bana eskatu zien 4 erakunderi. Herri administrazioko harremanetarako zuzendaritzari, Espainiako nekazaritza eta ingurumeneko ministeritzari, Espainiako gobernuak Gipuzkoan duen delegaritzari eta Gipuzkoako foru aldundiari. 4 erakunde horietatik, lehenengo biek ikusi ez zituzten oztopoak antzeman zituzten azken biek. Hau da, Espainiako gobernuak Gipuzkoan duen delegaritzak eta Gipuzkoako foru aldundiak eman dituzte kontsulta egitearen kontrako iritzia. Gaia ez dela udal esparrukoa argudiatuz. Horren harira, Gipuzkoarrak garen heinean, bigarren mailako herritarrak ez garela esan nahi diegu Gipuzkoako ordezkariei. Azkenaldian, inguruko beste herrietan hondakinen bilketari buruzko galdeketak bultzatu diren bezalaxe, Zubietar eta Usurbilarron hitzari ere errespetua zor zaiola uste dugulako. Are gehiago, eraiki nahi den proiektua, kezka handia eta larritasun maila altua sortzen dituen azpiegitura bat denean. Kontsultari ezetza jaso ondoren, udalak herritarrei itzuli zien galdeketa egiteko eskumena, eta guk erraustegia erabakia plataformak galdeketa aurrera eramatea erabaki dugu. Zilegitasun osoa dugu horretarako. Herritarrak gara, herri honetan bizi nahi dugu, eta gure bizitzari eta gure bizimoduari eragingo dion proiektuaren aurrean, zeresana badugula aldarrikatu nahi dugu. Izan ere, denok baitakigu erraustegi bat ez dela gaur ereki eta bihar desagerrarazi daitekeen zerbait. Hala ere, gure herrian, gure etxean, inolako odiritzirik edo baimenik gabe jarri nahi digute. Gure etorkizunari buruzko erabakia hartzea guri dagokigula uste dugu. Eta hau horrela izan dadin, erraustegia erabakia plataformak antolatuta, Usurbilen eta Zubietan herri kontsulta egingo dugu 3 egunetan zehar. Irailaren 30ean, urriaren 1ean eta urriaren 2ean. Bozketan, 16 urtetik gorako herritar guztiek parte hartu ahal izango dute. Legearen bidetik urratsak eman nahi eta ezezko borobila jaso denean, benetako zilegitasunak legezkoa izateak baino indar gehiago hartzen du. Eta zilegitasun osoko kontsulta eta emaitza izango da bozketa honetatik aterako dena. Galdera bakarra izango da egingo duguna. Eta galderari baietz edo ezetz erantzun beharko zaio. Simplea eta gardena izango da. Prozesu osoa izango den bezala. Erraustegia egitea nahi alduzu,
hori izango da egin beharreko galdera. Oraindik Usurbilak eta Zubietarroi inor egin ez digun galdera inoiz, hain zuzen.